Lehenengo saria Euskal Herriko dantza txapelketako irabazleak Katerin Artola eta Iker Belintxon. Oiartzun eta Lezotik etorrikako bikoteak Lezoko udalerria ordezkatzen. Katerin Artola eta Iker Belintxon. Euskal Herriko dantza txapelketako irabazleak. Katerin Artola eta Iker Belintxon. Emozioa begietan seinale duzue. Nola dituzue bihotzak? Pozik. Ezin besarka da bat eman. Pozik, eta momentu honetan pentsatzen dut esateko asko izango duzuela barruan, ez dakit esateko moduan bazauden. Zaila, momentu hau, amets bat ezela da, aspalditik beste lan egin da, azkenan lortuta da. Eskerrak urbilu zaiten guztiei, benetan, gurasoei, familiai, lagunei, denei, eta dantzan gehien lagun dioten bi pertsonei, Lurdesei, eta duela urtatzuk juntitzaigun Jesus Mariri. Eskerrik asko bere bezala. Hementxe Katerin Artola eta Iker Belintxonen harina eta fandangoa dantzatu aurretik lehiaketa honetan, txapelketa handi honetan parte hartu duten dantzariak hemen holtza gainean ikusi nahi ditugu. Dendenak ezin dira igo, baina bai bikote bakoitzeko partaide bat. Dantzariek ere besarkatu nahi dituzte nolabait ere txapeldun handiak, eta gertuko besarkadak eman ezin ditugun honetan, besarkatu dezagun euskal kultura, besarkatu dezagun euskal dantza, eta gaurko honetan Iker Belintxon eta Katerin Artola 44. Euskal Herriko dantza txapelketako dantzari irabazleak. Txalo bero bat eragintzak!
badugula, hain zuzen ere Guillermo Areizaga saria, dantza txapelketaren sortzaile eta sustatzaile izan zenaren omenez ematen den saria hain zuzen ere. Segurako dantza txapelketa honetan lehen aldiz parte hartu eta hobekien sailkatu den bikoteari ematen zaiona hain zuzen ere. Saria ematen Nerea Areizaga izango dugu, Guillermo zenaren alaba eta berari laguntzen Xavier Mendizabal. Guillermo Areizaga saria, Mantala eta Gerrikoa, Maitane Irurzun eta Gorka Ugarentzat. Aduna eta Bilabonatik edorritako bikotea, poze zoratzen hori diote behintzat Maitaneren begiek, Bilabonako udalerria ordezkatzen, eta Guillermo Areizaga saria lortu dute. Lehenengo aldiz, estreineko zemen segurako dantza lehiaketan eta hobekien sailkatu den bikotea. Maitane Irurzun eta Gorka Ugan! Dantza jantzien saria, Irizar enpresaren izenean emango da. Saria ematen Jose Mari Muñoa udal zinegotzia izango dugu. Eta dantza jantzien saria aurtengo honetan Katerin Artola eta Iker Belintxorentzat. Oiartzun eta Lezotik datorren bikotea, dantza jantzien saria lortu duena. Hor ikusten duzue, dotore asko jantzita.
hasiera batean, zer egiten zaizue zailena edo komplikatuena, dena osotasun hortan egiteko? Kontzentratu dautea, eta gero batzutan, seguntza betokitan azkar jotzen mali bai egute erritmoa jarraitza. Ari egon behar dela denbora guztian, noski, zuek ere bost urte zenituztenetik elkarrekin dantzan, ze aholku ematen dizkiozue elkarrei? Nik uste batzutan zaila izaten dela hori konzentrazioa mantentzea, ze azkenen harreman hon batekin, hori pasa egiten da batzutan, baina, bereziko kontzentratzea dutea. Irati, Idoia, eskerrik asko, zorte hon!